ospatuan izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin ezagun otoinuz. Izan dezagula beti jauna, zure izen santuaren bildurra eta maitasuna. Ez baitituzu behin ere, zure eskutik guzten, zure maitasunean sendo jarri dituzunak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik. Abramek 89 urte zituelarik jauna gehitu zitzaion eta esan zion. Ni naiz jainko aurruztiduna, ibili zintzo nire aurrean. Jangoikoak esan zion gainera Abrami. Gorde ezazue, zuk eta zure ondoren nire kargoa, gizaldiz gizaldi. Eta hau du zurekin eta zure ondorekoekin egin dudana. Eta zuek gorde behar duzuen elkargoa. Erdain izazue zuen gizas seme guztia, jangoikoak esan zion gainera. Zure emazteak ez du gehiago Sarai izena izango. Hemendik aurrera Sarai izango du bere izen. Bedeinkatuko dut eta arrek seme bat emango dizu. Bedeinkatuko dut hau ere, arrengatik erregiak sortuko dira eta herrialde erregiak. Abramek orduan lurrera ospeztuta irriparez horrela zioen bere baitan. Egun urteko gizona aitak gertatuko dela. Sara 90 urtetan semea izango duela. Abramen jangoikoari orduan batu nahikoa Ismael bizirik gordetzen badidazu zurea aurrean. Baina jangoikoak Sara zure emaztea emango dizu seme bat. Isar deituko duzu, arrekin ezarriko dudik nire elkargoa. Betiko elkargoa, nizago aizik arai jangoikoa eta haren ondorengoena. Entzun dut Ismaelentzat eskatu ditazuna, bedeinkatuko dut. Semeduni egingo dut eta asko ugarituko da. 12 buruzagi sortuko ditu eta herri handi egingo du. Baina nire elkargoa Sarak datorren urtean garai honetan emango dizu semea Isak ekip ezarriko du. Hitzaldi hori bukatutakoan alde egin zuen jangoikoak Abraham egainetik. Jaunak esana. Kanta jendetza handia zuen ondoren, eta horrenon etortzen zaion legen ardun bat, eta auspez horrela mintzatu zitzaion. Jauna, zuk nahi baduzu, garbi nazakezu. Jesusek eskua ezarri zion eta ukitu egin zuen esanez, nahi dut garbi geldi zaitez. Eta berehala garbitu zitzaion lehenarra.
Eta Jesusek orduan begira gero inori esan, zoaz eta ager zaitez apaizarengana, eta emaiozu Moisesek haientzako ageri bezala agindutako oparia, jaunak esana. Gaurko evangelioetan agertu zaigu Jesus lehenardun bat, lepradun bat sendatzen. Askotan agertzen zaigu Jesus sendatzen, da, bere mirari gehienak hortarako egiten zituen Jesusek, sendatzeko, jendeari laguntzeko azken finean, pentsatu behar dugu, mirari guztietan Jesusen ahalmena, Jesusen botere agertzen zaigula, baino aldi berean ere bere ontasuna, bera ona zela. En todos los milagros de Jesús nos aparece su poder, pero también a la vez que su poder se nos muestra su bondad, porque hacía todos los milagros para curar, para ayudar, incluso para resucitar. Y hoy nos ha aparecido con un leproso, pero yo querría subrayar sobre todo la actitud del leproso en este caso. Nos da un modelo perfecto, vamos a decir, o un gran ejemplo de cómo hay que pedir a Dios. Él se acerca donde Jesús, con confianza tenemos que pensar que en aquella época los que tenían lepra tenían que estar apartados de la sociedad, tenían que ir con una campanilla y entonces les echaban, estaban fuera de los pueblos por razones de miedo al contagio, higiene, etc., los tenían apartados. Entonces, el hecho de que él se acercase a Jesús implica una grandísima confianza. Mucha gente lo recibía a palos y a pedradas. Jesús, él habría escuchado o se imaginaba, acogía siempre a todos, no excluía ningún grupo humano. Y por eso cuando se acerca el leproso donde Jesús, él tiene confianza que Jesús le va a acoger, le va a escuchar. Lo cual ya solo eso, porque no lo hubiese cuidado, para él habría sido un enorme alivio que una persona le acogiese y le mostrase cercanía, le mostrase cariño. Nosotros tenemos que aprender a no tener nunca miedo a aproximarnos a Dios, a pedirle a Él, a rezar, tener esa confianza que Jesús como un hijo, una hija tiene con su padre, con su madre, de esa manera hacia Dios. Este hombre que tenía lepra nos da un ejemplo precioso. Por otro lado, pide humildemente, no exige, le dice, si quieres, puedes curarme. No le dice, me tienes que curar, no, le dice con una humildad tan grande que digamos que gana ya directamente a Jesús de esta manera. Vemos que Jesús ama, a él le agrada tremendamente esta forma humilde de pedir. Por otro lado, no aparece aquí otra de las características en el pedir, suele ser la constancia. Aquí no hace falta porque Jesús hace el milagro directamente y le cura directamente. Pero en cualquier caso, este hombre nos da un ejemplo muy grande. Nosotros cuando tenemos que pedir a Dios, tenemos que acudir de esa manera. Primero a pedir cosas buenas, evidentemente, luego a pedir con confianza, luego a pedir con humildad y finalmente también hay que pedir con constancia y ante ello mostrar siempre en cualquier situación agradecimiento. Estamos terminando hoy el mes de julio, el mes del corazón de Jesús, en el que sobre todo se nos pone delante esta imagen de Jesús que nos muestra su corazón para que entendamos que nos quiere. Eskatzen diogu urte osoan zehar eta gure bizi osoan zehar garbi eduki dezagula errealitate hori, jangoikoak maite gaituela eta horrek eman dezaigula bakea, bizipoza, itxaropena eta horrek ere bultza gaitzala elkar gehiago maitatzea. Eta egin ditzagun orain gure eskaiak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan sinisteko zaintasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten, eskal ezaiogun jaunari. Gure hilakoak ere gogoan hartuko ditugu, batez ere Marikruz, Estanga,
bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Beronek garbi gaitzala pekatuetatik, eta zuretzat oparia garbi egin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki bai eta zuzen ornai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu. Jangoiko guztidun betireko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu, zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri haintza handiagotzen, baina bai guri salvamena ematen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak bereirik dauzka, zure bizina. Santu egizkizu bada hogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruntzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalo berdin abizaturik, jarrizen eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau bere odolaren kaliza data, ditu berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere goigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, bizkiaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu, maitasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon
guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki, Maria Cruz, erlijiosoa eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Erroki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu sartu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aita Jaungoikoa guzti duen Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure egunotan, zure errukiaren eskarrekatutik garbi bizi egitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure zelada apostoluen pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk dentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, Jaungoikoaren bildotxa, Hona hemen Jaungoikoaren bildotxa munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mailanituak.
eguna betiko salbamen izan dakigula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Amen.